Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Amets, egunon, zer modu zatoz? Egunon, pixat estresatua. Zergatik zatoz estresatua? Gauza asko ditugulako etortzeke hasi garelako, badakizuen bezala, ez dugu hau zuzenean grabatzen. Bino, arratsalde honetan izango dugu gure lehen tarot laborategia, Donostiain kontadoresen. Datorren astean beste laborategia dugu ostegunean. Izatez, saio hau zuzenean entzutenari bazara naiz erratian, momentu honetan bertan gabiltza ematen tailer bat tarotan ingurukoa kontadoresen. Bigarrena. Eta bihar, zuzeneko saio izango dugu bertan, hasi gombidatu nezituzte gure bai, bihar ostirala, ekainako 21, gombidatu nezituzte gure bai, zuzeneko saio etortzera, zeren grabatuko dugu izarra, zuzenean publikoarekin. Hori da. Donostiko kontadoresen, sarrera doakoa da, bete arte, beraz, etorri zaitezkete lagunekin bakarrik berdin da. Oso pasako dugu, gero karta botako ditugu. Gero betarengo da, zera talde bat jotzen, gauza asko izango ditugu. Eta gauza asko, gauza asko ditugu esku artean ere baina namets, lehenengo eta behin eta importantena, zer modu zaude? Estresatua. Estresatua zaude eta estresatzen nahi nauzu. Nik aferik hartu gabe, eta ja esna, ostrako zazai pila gaur esantzea, baina ongi, nahi esan, beti nijoalotzen kartak bizitzen nijoan momentuekin, orduan ez da karta hau aktibatuko den emititzen denean, hau da kontadoresen saio moten gaudenean, edo gaur bertan, edo aktibatu den dauneko, esatea azken 3 asteak bastante izorratuak izan ditu dela, orokorrean bajaneo naiz, infekzio batekin, eta aparte ere bai grala egiten edo naiz. Emitetzen denerako saioa grala entregatua dago, baina norendik ez dagoen entregatua, hortaz nabil azken orduko estresorekin. Eta gaur, ez daiteluko ban leku hortela, baina karri zuet apurban ere gralaren parte bat baitare kontatu nahi zuedalako zertan abien, eta iautaren inguruko gorak eta berak eta bar. Baina, gaurko karta da dorrea. Lasai. Dorrea, energia horrekin bat ditezu? Oraintxe bertan ez. Oraintxe bertan ez. Itzengo dugu. Itzengo dugu? Bai, igual nabarduretan eta bai, bino... Igual hasiko bat, hasiko betziten horren inguruan. Erki. Venga, ba. Tú nos dices que debemos sentarnos, pero las ideas solo pueden levantarnos, caminar, recorrer, no rendirse ni retroceder, ver, aprender como esponja absorbe. Nadie sobre todo... Esnatu, nagiak gainetik kendu eta eguna kafekikara baten beroan hasiko duzu. Ezaguna duzun guztiak du gristasun tonu lauso bat, egunerokotasunak, ohikotasunak, errutinak. Horrela daramazu aspaldidanik bizitzan, ados etzaudenaren aldeko mugimendu mantxo eta konplize batean. Gaur, baina, betianik ezagutzen duzun lagun bat etxetik botako dutela jakin duzu, eta barruko apateari entzungore egitari utzi diozu. Ez da zure autu propio izan betianik hor dagoen kristasuna ikusten hastearena, baina behin ikusten hasi zarela, gardena bihurtu zaizu autua, are ekidiezina. Ezin duzu ezagunak zaizkizun egitura eta egoera deseroso eta violentuekiko konpizte izaten segi. Iraultza hasi da. Ana Tiluren Somos Sur abestiarekin hasi dugu, eta justo, abestia jetxi dugu Shadia Mansurren partean, dela musikari palestinar bat, eta, amerikan esatea betire gora Palestina, eta gora Palestina askea, herriotik itxasora, edo alderantziz berentzait, parte guztian. Bai. Gaurko karta
esan dugunez, eta horretu dugunez, dorrea da. Dorrea. Dorrea da, azkenengo hilaran, dagon bigarren karta. Eta, igual, deskribapenengo dugu edo zer. Hasiko gara esaten igual, eriotzak eramaten dula fama txarrena, edo beldurra handien ematen digula eriotzak, bino agian gogorrena, ez? Bere hortan gogorra izango dena bai ala bai dela dorrea. Hau da, lo de una se lleva la fama y otras cardan la lana. Fama darama eriotza, pero karda la lana esaten dena da, dorreak eramaten du, dorreak eramaten du lana guztia. Bai, karta gogorra, ikusi dugun bezala. Iluna. Bai, deabrua, lenguan aipatu duen, bai ez, deabruak eta dorreak bakarrik dute fondo iluna, fondo beltza. Eta dorrearen kasuan, ikusi ezakegu, deabruak erakutsi izkigun gauza ez, ilunak ekarri ditu azalera, erakutsi izkigu gure beldurrak, eta orain dorrearekin gertatu dena pixkatez, gure babesa, sinismenak, gauza guztiak eraisten, hasiko zaizkigula. Politxeritzek karta hau. Beti ez aizatik goatzen, beti buruatortzen zait Marsiako kartaren dorrea, dela asko ze gauza aseptiko xeago bat edo ez, pulkra bat, eta horitzet oso karta emozionala bezala, oso emotibo, oso baizu, justo kartaren esan nahi oso ondo plasmatu bezala, como oso impactatzen zaituna, baizu kolpatzen zaitun karta da. Jarri horreko amese pixkat, eta nik hemen, eta horreko batean baita esan nun, ez dakit esan nuke beltza, esan nuke gaua, zeren azpian esan nuke apur bat itxaso ikusten dela. Esan nuke, eta gaina dago, harrikozkor baten gainean, igual horre baitere baduka lotura emozioekin. Bai. Nik esan nuke baiet, dagoelako, bira, justo hemen egote ikusten da. Eske, This Might Hurteko kartetan, bai ikusten da arkiki dagoela itxasoan. Itxaso oso mugitu batean dagon, itxasargi bat dela, tximizatik joa dena. Hortaz, badagur zerbait, komo ez? Guk hor eraiki dugu, itxaso barruan, guk eraiki dugun dorre baten geundek eta dorre batean tximista batek suntxitu egiten du. Bai, hemen ikusten ez duten entzako igual esatean, noski, imaginatu ezakezute, baina dorrearen kartan dorre bat ikusten entzakegu. Dorre bat ikusten da. Eta, bai, hemen niretzako askotan berresain nahitzek ez, detaile gehiago sartzen dituzte. Hemen, ikusi ezakegu, gure baraja ez, tradizionalean edo Rider White Smith barajan ikusi ezakegu dorre bat, dorre gris bat ez, gizakiak erakitako egitura bat dena, sendoa, zurruna, eta egoitzek esan bezala tximista batek jodu, eta ikusi ezakegu dorrea sutan dagola, eta erortzen ari dela ez, suntxitu duela tximistak. Orduan, dorrea daukagu malkar baten gainean, ikusten da ingurune latz batean dagoela nola baita esateko, babesgune bat izan daiteken, zerbait izan daitekela, eta oso itxia den egitura bat dela. Dorreak ditu leio gutxi, eta oso txikia gaina, ez, argia justu sartzen da, bertatik. Bai, da kuriosa zeren, dorrea zitzaten da, baina itxasargi bat da. Honetan itxasargi bada, originalen ere? Nik esan du, nebiti ikusitzen dut, hemen da itxasargi bat argiki, This Might Hurteko proposamenean, eta beste ez dela, da, almena moduko da, baina da, dorre bat itxasargi baten itxura dukan, batez ere, goiko kora hondi horregatik ere bai, beste kartan, Rider White Smitheko kartan, hor, como ez, koro, ezakit, bai, esan dezagun dorre bat dela, bestean itxasargi bat da, eta zentu dauko ere bai. Berresan nahitzen denean, bai, This Might Hurten itxasargi bat da, eta ikusten duguna da itxasargi bat, berdina ez, arroka malkartxu batian, tximistak jotzen du itxasargi hau, eta beko itxasoa oso zakar dago, olatu bat ikusten da atzetik itxasargia kolpatzen, eta ez dugu esan orain arte, baina dorrea erortzen ari den honetan ere, badaude bi pertsona airean, ez? Rider White Smithen daude errege bat, korodun errege bat erortzen, eta bere zerbitzaria deznaiteken beste pertsona bat, bera, amiltzen. Jun, mesedez, kartaen hasierako jartzen duen irudira? Daude gorrez, justo gizarte egiturari dagozkion kartak, fijatzen lemeza tamagoare bai. Daude berdin jantzita, hoi dia gorrez jantzia daudenak, eta hoi dia erortzen dagoena. Gara, esplikatu ezakezu beto? Fijatzen bali mazera, bale. Daukagu, Rider White Smitheko barajan, dago dorre bat, adorretik daude erortzen errege bat, dela boterearen simbolo argi bat, ez? Boterea, eta aina, botere zehatz bat, hau da, botere monarkiko bat, hau da, botere absolutu bat, eta ero, beste kartetan, jarri zagez barroko karta mesedez, agertzen da ere bai, beste personaia erregaz aparte dagona da, jantzi gorri batekin gainean erortzen, ez? Jantzi gorri daukate, aztiak
enperadoreak, hierofanteak eta justiziak. Eta fijatzea bali mazea, lehenengo kartak, ematen dizkigu tresna guztiak gizarteratu alizateko, abstraktua izan dare karta. Eta, ez momentzen denean dela enperadorea, eta ero hierofanteare bai dela oso kartak movida sozialekin lotzen dena, eta gero baitare justizia dela, igual, kanpo justizia itzen genuen, barren justizia zer bai izan edo, kanpo justizia izaten du justizia sozialaz. Guzti hori, gizartarekin zer ikusiak guzti hori, da erortzen da bilena, ez? Ados. Bueno, loturak. Vale, orduan, pertsona bek erortzen nahi dira, dorretik bera, eta baita ere ikusten duguna da, karta tradizionalean, nola baita esateko, Rider Waite Smithen, badaukala koro antzeko bat, dorre honek ez, kupula bat da, baina urre kolorekoa eta koro antzekoa dena, eta hau ere erortzen ari da, orduan badago horrez egitura bat, orain arte boterean zegoena ez, erreinuan zegoena, erori egin dena ez. Orduan, bestean ikusten duguna da, fondo bai, gaitzantzeko bat dago Dismait Hertz Barajan, bi itzal daude, eguneratua denez ez dira ja ez erregea, ez boteredun irudiak, baina bai ikusten dugu bukatu zaiela nolabait esateko ez, zeukaten babesa. Orduan, esan nahi asko ditu karta honek. Pilat esan nahi. Esan dugu karta gogorra dela, esan dezakegu ere bai askotan gertatu daiteke da heriotzari bere lan egiten ez uzteagatik atzetik datorkigun kolpe bortitz bat dela. Hau da, heriotzak pakean nolabait esateko eraman zezakeen hori, ez badiogu uzten eramaten, edo ez badugu onartu nahi, dorrea etorriko da beranduago, eta honek bai ala bai suntsitu egingo du hori, gustatu ala ez. Hori da. Igual, honekin segiz, eta kartaren esanaiarekin segiz, edo ez energiaren esanera sartuz, dorrea litzake gizakekiniko eraikuntza bat, esan dugun bezala, ez? Eta beraz, guk geuk sortu egun sinismenak, harremanak izateko moduak egiturak, tabar simbolizatzen ditu, hau da gure gotorlekua den hori, hau da, gure nortasuna egituratzen duen hori da dorrea. Hemen detaile argi bat askotan irudikatzen denean barajetan eta horrela, akats bat izaten da batez ere naturarekin zer ikusia dutenak, edo imaginatu ez, tarot karta sorta zelta ezak zer eta egiten dute igual zuaitz bat edo, eta hemen akatsa dago, ze dorrearen esanai simbolikoa da, hain zuzen ere, gizakiak sortutako zerbait hori eraikuntza bada, ez da naturan topatu ezakegun zerbait, eta eraikitako hori apurtu iten zaigula. Eta orduan, klabea da, ez? Hori, eta interesante baitare, nola den mundutik separatzen gaitun hori. Hau da, aldi berean da gure babeslekoa, gure gotorlekoa da dorrea, edo hori simbolizatzen du, eta aldi berean separazio bat sortzen du beste munduarekiko, beste mundu esorikiko, dela hemen gogoratu zematetan itzein dugun dikotomietaz, ez? Bikote kontrajarri ez, txuria beltza, ona txarra, eta baitare dago bestea dela natura kultura, eta hemen dago kultura suntsitzen ari dena, gure uste harremantzeko forma balio eta barrekin ez, suntsitzen da biena, eta zionek eramaten gaituna, bigarren karta honetan, Dismait Hertzeko kartan, ikusten denez, naturaz inguratzen gaitu, da limite hori suntsitu eta horren parte egiten gaitu ala beharrez. Bi persona da biltza erortzen itxasora, ez da maila erortzen malkarrera zuzenean eta akatu, ez? Bai, hain zuzen ere, karta honek egiten diguna da, babestu nolabait esateko, edo gure iritziz ez, egoaren iritziz, babestuta gaude dorrearen barruan, eta orduan gure munduarekiko ikuskera honek ere baldintzatzen da, dorretik ikusi dezakegun hori da errealitatea, ez? Orduan, honen barruan itxita gaudenean, dorrean dagoena da guk ulertzen duguna egia absolutu bezala. Orduan, hor gertatzena da, separazio hori da, hain zuzen ere, ez dugula kanpoko ikusten, dorreak baldintzatzen gaitula gauzak modu oso zehatz batean ikustera, ez? Hori da, guztiz. Eta hemen dago niretzako metafora oso politu bat, oso pisuala dena, eta gaina ulertu dezakeguna, dela, zu zaude zure dorrearen iluntasunean ulertzen mundua horrela dela, eta erabat konbentzituta, eta bapatean, ulertu hau, eske irudikatu zuen buruan, ez? Bapatean tximista batek jotzen du, pum, argia egiten da, segundu milesima bat. Baina argia egiten den momentu horretan, ikusi dezakegu zein den, ez, estalia genuen egia hori edo dorretik harago zegoena. Nolabait esateko izan daiteken metafora bat egitearren Matrix, ez, Matrixen zaude, eta batean ikusten zu Matrix zer den. Zer gertatzen da, argia berehala doa. Desagertu egiten da, eta izan da, segundu baten 10 bat. Baina, behin ikusita, ezin dugu
atzera bueltatu, ezin dugu burutik borratu ikusi duguna. Eta orduan momentu hori da, hortik aurrera, dorrea erortzen hasiko den momentua. Eta ez dago zer egiterik. Hemen rikut parentesi bat. Dela, ze interesanta den dorrearen metafora eta ze interesanta den txispazoaren edo ez, tximistaren kontu hau, eta Matrixen metafora, eta flipatzen ari naiz nola ultraeskuinak erabiltzen duen guzti hau bere egin eta batean egiarekiko egia estandarte moduan hartuta nola bilatzen duen jendarte oso soilun batetara jutia, oso violentoa dena eta bar, erabiltzitu justu Matrix edo ez, orain azken hauteskundetan Espainiar estatuan gertatu den gauza izan da atera dela zea berri bat, alderdi ultraeskuin darrago bat, heldu dela izatera hiru otagai Europar Batasunerako zean hauteskundetan eta dakate jantzita V-Vendetaren maskara. Karo, V-Vendetta matxibladak ditu hainbat eta zaizer, da Alan Mooren komiki bat, eta hor proposatzen dena da, basikamente, da gizarte egituren kontrako bat, aldarri bat, basikamente. Gero nazten da, maitasun kontu gintzen zaize, en fin, eta baina pelikulara heldu zen beste forma batean, adibidez, parentesi barruko parentesi bat. V-Vendetako personaia pelikulan argiki gizon moduan gorpuztu dute. Aktoreak inoiz maskara kenduta ere. Baina komikitan ez argi geratzen personaia hori emakumezkoa edo gizonezkoa den edo zer den, ez? Hori bat, baina hori, nola ultraeskuinak edo ez, mugimendu reakzionari guztiak hartzituzten simboloak dienak disruptiboak jendartarekiko dela Matrixen pastilla urdin edo gorria hartu eta orduan ezagutuko ez du egia zein den, egia da dagoela egiturazko sistema oso bat makinek eginda gizakik esklabutua dituna, ez da esklabutuak, subjetutasuna guztiz kendu diena, ez da biziarazen diena ez batean, programa de software baten barruan sinestaraziz bizitza realen daudela, eta hau benetan da beste mobi daude, maskararen atzen ez dakigun hor dagoen, baina dakigu maskara hori jarrita denok bat garela, masa bat garela, eta aurre egin dezakegula egiturai, ez? Eta esta puta gente, nola ostia egitan, nola berartzen, hartu eta bere egititun simbolo horiek dienak askapenarekin lotu itzakegun simbolo popularrak, ez, edo pop simboloak. Fascismoari egiten zu. Ja, gertatzen hori dela behaien tximista fascismoari, zuzenean. Nagusia, ez, tripetara jotzea eta konexio emozional hori egitea. Bai, guztiz. Eta, gauden garaian ez, kapitalismoaren egoera honetan ja, krisia iaia etengabekoa denean, jendeak errudunak topatzen laguntzen baldin badiozu eta konektatzen baldin badute horrekin oso horrexiten dute. Eta gaina horrelako relato batekin ez, asko erresten du. Igual interesgarria da, erantzu duten saiatzea du, ez dugu erantzu moien, ze ostea gaitzen diten ezkerrean. Baina, hori ez dugu erantzu. Galdera potologia gaurko. Eta igual ingo duguna, zuk aipatezun kontu hondetek entiraka dela argia piztuko da behin, baina gero jarretuko dizaten zure bizitzak iluntasun horretan seiko du, hori igual saiatuko eramaten gure bizitzetara. Edo ze momentutan topatu izan dugun guk parte guzti hau. Pero una uñetan ezin egari egin itxaso hauetan ta eskua gora ez dute zer egin noa inora. Pero una uñetan ezin egari egin itxaso hauetan ta eskua gora ez dute zer egin noa inora. Gorrotoa kaleak hartzen dituenean, imaginatzen zaitu taien aurrean. Eskurdin egiak min, amaitu behingo zaiekin. Eskurdin egiak min, amaitu behingo zaiekin. Zaure guztian baina, ezin eutxen, gorputz berdinak, zekendu da azterra.
haiekin amaitu Bala, metxita galdera bat. Bueno, ja egin dezu gana, baina ze momentutan topatuzu karta hau zure bizitzan? Osa, momentu batekin identifikatzen duzu? Denek uste dut izan ditugula momentuak. Bada klabea, niretzako ez badago hauetako momentu oso esanguratsu bat da, eta uste denek gertatu zaigula, igual zaudenean zerbait ez, zaude kontraesanetan edo zerbait beldurra ematen dizu ez, horrela pentsatzen duten inguruan, pertsona hau iruditzen zait, hau egin dit, ez, eta zaudezu hor zure ezbaian, zure kabalatan, eta bapatian zaude lagun batekin dakazu konversazioa, eta hitzetan jartzen duzu. Eta behin hitzetan jarrita ez duzu atzera bota. Eta hor batzutan eten da inflexio puntu bat dela, ja esan dut, ja ez, osea, orain ezin dut egin existituko ez balitz bezala. Bai. Eta uste duten egertatu zegula, momenturen batean. Bai, eske gaina, esaten ezan hau, nabil, zuzenen goratzen gauza batzuekin, eta bai, derrepente momentu bat zeinetan ja ezin da, ez da gazotzera posorik. Hori da. Da, bakarrikan, ja, behin munduratua hori, ja, ezin dezu. Osea, forma fisiko hartzen du ez, materializatu egiten da. Horrati da guai baitare, como zure prozesu inguruan lagunekin hitzetena, zeren askotan, gabiltza gugeu sartuta gure gotorleku propioetan, gure dorre propioetan, gure paranoia propioetan, eta batean lagunekin hitzeten duzu eta dorre hori eraisten hasten da. Eta dagoeneko ja, eta hor gauz askotan, desde konturatu gauzetaz, hasta, ez dakit, zure buruari trampa zabitzara egiten konturatu. Bakizu, ez dela gauza bat, ez dula zertan izan bat gauza como beti kanpora eta ez, sino baitare, como zure bura ezagutzen laguntzeko balize dute konversazioek eta hor, ikusten dut askotan, tximista zuen ditartez, argi hori eta ezagutzera pausurik. Bai, oso dauz. Eta berzia hondia ematen, batzutan ez, hitz egiten eta esantzu zerbait, etzenek ziurra esan bertzen umina, ja esantzu. Ya está. Bota, ez? Nik galdera hori nionean dagoza superinfantiloa, baina etorri zitzen como txikitako ejemplo bat. Eta nire ustez gaina denak bizizan dugu. Momenturen batean bestean, eta gaina drama gehiago de gutxia horrekin. Nik izan drama tope bizizan zune ume hoitako bat. Eta da, Olentzero. Olentzero joan zaigu. Gogoratzen naiz, noiz esan ziaten, gogoratzen naiz udazkena zela, nik ditute urteak udazkenean azaroan. Eta udazkena zen ez da izango zen iraia durria. Eta sorean bizitzen. Eta usten dut, hau dela, como gaur egun errituak ez ditugun gara honetan, edo bintzat errituak oso lausoak edo zuzenen soik kapitalista ditugun honetan, uste dela forma bat kolpetikan umearoa usteko, edo usten hasteko. Eta uste hor hasten dela helduarorako bide zail bat. Batez ere zailtzen dela nera bezaroan, Baina, bizizanun, como ostiazo fuerte bat bezala. Osea, eta gaina konturatu nintzen, zela movida bat, helduena, oso antolatua zegoena. Eta gaina, elementu, osea, berez, zuri ez egiteko eskatzen dizuten elementu oso indartsu bat erdigunan duena, dela gezurra. Ulertzen dut, jendartean dagoen beharra, ilusioa sortzeko eta zaizer, baina uste ilusioa sortu dezakula beste elementuen gainean. Dela, dibez, horrekoan egiten ez, nolalko nukein, guke semelabak edo ilobak edo dena delakoak izan ezkero, nolalko nukein ilusioa mantentzeko, ilusioa izateko ez. Balko nukein adibidez, euskal, bakoitza bere kultura erabiliz, ez da inori eskertza egiteko erritual txau dugu, edo ez, elkarre parekin guzkigu ziren ez da izen maite dugu, beste forma mila tara egin daiteke. Baina ez, hautatzen dugu gezurraren elementua eta gezurraren bidea ilusio sortzeko. Karo, zuko hor aurro bezala hainbat gauz ikaste dituzu, momentu hortan bertan. Ikaste duzu, basikamente, umea zeanean sinestarazten dizuten mundu magiko guztia ez dela existitzen. Ez dakit jendeak ze mundu magiko izan duen bere inguruan aurra izan da, nik oso mundu magikoan aukanta, aparte nintzen oso fantasioso, nintzen del palo, sorginak, magoak, dragoiak guztia zen, como, lo más, ni oraindik Harry Potterren kartaren zaina, esan uste dut, mazaztiaren atalean ni oraindik Harry Potterren kartaren zaina uste dut, galdu egin zela. Eske fuertísimo. Hori da. Eta orduan, da como, claro, Hogwartsen kartez Harry Potter barkatu.
Ez, bai, baina, ni oso ume fantasiosoan nintzen, eta, de hecho, asko disfrutatzen du horrekin, eta asko nekin gauzoen inguruan, eta mitologia asko maiten nun, eta ez eta grezeko jainko, eta eta, ez? Pues sorean ez denekan telebista, eta entun liburuak, eta marazkiteko, eta hortan heltzen nien arre bat abiok. Eta batean esate dizute ez, gaina, pixa como, a ber, arrebe gendikan ez esan, baina ez da egia. Eta gezurra da, montatzen dugu, ama eta biok montatzen dugu dena. Eta hola esan zizuten? Holatzen esan, amai eta galetu nien aberre gezurratzen, eta esan zuten abertze uste nun. Baina ez en plan de ze ustez, aizu, ze uste duzuzuk? Esan zuten, pero ¿qué te piensas? Hola? Tani, oita gero, jonitzen salan ondoan, nire soleko txea ditu bi pixu eta como lehenengo solean dago sala sugatetan eta hogela bat, eta gara hortan horriten nulo, jonitzen gela eta negarri nun, negar pila bat inun. Zein como, hau ez da posible, ez da posible kontatzen dut mundu maravilloso hau, gezurra izatea, eta orduan, karo, beste guztiare bai, da como mundua leku ilun bat da, eta da gaina, ¿qué te piensas? Bagizu, ez uste zen uzuk. Eta hori da, hori da. Nei esan ziade moduan, niretzako nik ja galdetun momentu manekien nola baita esateko ez faltazitzen zen konfirmazio bat, dorrean bezala zitzetan jarri bertzen. Eta niko goratzen dut, gaina batzen nahi izan zen soziadian, galdetu nien bilek zuen eta amari, eta behaiek ezagite erruduntasuna den nintza bino, bai, bazekiten etzela zerbait atsegin eta hortikan kontatu ziaten. Joder. Bai, eta bai da punto bat magian kontuakin eta hola, eta gokiten dugu magian aldarriakin, eske mundua ja bada magikoa, ez? Nahi duan esan da, aurrek bakoitza nahi duen mailara sartuko da fantasian, eta ditun premien arabera, eta konektatzen arabera fantasiarekin, ez? Bino, ostra, euria ikustea magikoa da, itxasoaren handitasuna ikustea magikoa da, gauza asko magikoa dira, eta iruditzen zait, berriro deabroarekin konektatuta, badaola ez, helduaroko zinismo bat edo, alde batetik aurri izate horretara bueltatu nahi duzu, eta behaien bidez sortzituzu gezur horiek, eta bestetik ere, bada, bai ez, askok inertziagatik jarraitzen dituzela horako gauzak egiten, Bino badao punto bat ere dela, ez? Nik ez dudan esin izten, pues, gezur bezala kontatuko duz, ez? Beste modu batean konektatu beharrean, eta nahiko, bai, maltzurra nintzen zait. Bai, maltzurra eta horra. Ez que uste gaina, como, gaur egun ditugun aukerak diela bi, edo zea, ez txarre hartu inorke baina, como ez, como hierbas hippie bat, como es, siniste dula como es, naturako energietan eta zezeko superkonektatuako gauzetara, edo bestela zea, persona ziniko eta borde eta ez kasi semitoxiko bat, ez? Eta arduna, como, eske ez bat ez bestea, ni pibotatzen dut bi munduan artean eta jarretzen pibotatzen, ez? Baina uste dut, topatu etekela leku bat interesantea dela, ez dugu sinistuko, ez da egite zen movida maguf, eta gora magufo dena, eta guztia, baina ez dugu zertan guztietan sartu eta hor galdu, eta ez dugu zertan bizi mundu batean zeinak esaten digun asumitu egitura hau dela, asumitu guztia violentoa dela, asumitu gizakia txarra dela, eta orduan virus bagela munduan zat, eta bakizu eske diskursoa da super peligrosoa, eta super txungo gaina. Atzaukin un konversazio bat inguruan, anaiarekin tasatun, ezin dugu hori ikusi, ezin dugu bi munduaren simplean artean mugitu, asko ze komplexua da guztia, ez? Eta, orduan, magiaren kontua zuk ekarrezuna, interesantea da, beste gauza batzuk etortzen ditulako ere bai. Ez? Eta igual lotzen da garai mekanizista aurreko mundu ikuskera batera de ez dugu igual dena ulertuko eta ez dugu zertan ulertu eta arbago magia guk ulertu ezin dugunaren inguruan. Interesantea dena. Eta ez da bakarrik, azaldu ezakegu nola berdin zaitez, sortzen den karga elektriko bat eta tximista bat zergatik gertatzen den, eta horrek ez du esan nahi. Nahiz eta azalpen bat eman aldizan. Neri esplikatzen dikan, egaznin nola dituten egan. Nahi magirutzait. Horrek ez du esan nahi begiratuta, ezenik harrigarria eta alare bainikan ez, ze haundia dena, ze txikiak garen, eta hor sortzen den guzti hori ere badela magia, eta niretzako adibidez jo, nik tarotan bidea eta tarota zehatu izana konektatu ditasko, ez, utzi pixkat sentimendu hori eta zbaitzen inozentzia hori eta ez, eta aurri zakera hori ilusiotik begiratzea gauzak ez dena ez, arrazia daka orduan dena septikotik ikusi ezak izer, eta deskonektatzen zaitu pila bat gauza askotatikan. Bai, guztiz. Eta nahi sortzen, eski gore oso modia pretxona da, baina nahi sortzen ditizu horrezko utxune horrek. Claro, uste dut nahi, bueno. Ez, jende bati ez. Claro, jende bati bizia superrez, lerratua materiarekin eta materialismoarekin eta ez, oso eroso dago hor, eta oso ok.
dena dia prozesu psikologiko, eta ez da, nimentzat sortzen dute ustasun bate nahiko zea. Zetena gustatzen. Baina, igual apur bate gai honetatik ateratzeko, pasako abesti zer? Ezakit, saltatuko dugu. Ez dale. Ezakit, Ez dale. Ez que ez dut segi, horreko parten ez dut segi. Ez, beste gabe, dorre zehatazitza den, dorreak erortzea eta ez erortzea. Zagita aipatu nun hau, maitaleak bi atalean, entzun bestela bueltan eta esango diazu. Entzuta no. Bino, niretzako igual dorre oso handi bat izan zen, maitasun romantikoaren inguruko ideia, eta nola baina nabaritzen dut edo nire biografian ez, izan da inflexio puntu bat edo aldaketa argi baten puntua. Hau aipatu nun, ia ziur, atal horretan, pertsona askontzako ez, izan dela berdintzait festa edo berdintzait ez, rebeldia edo ze elementu dien ez, pixkat behaien etorkizun posibleak asmatzeko eta ikusteko aukera. Eta niretzako maitasuna zen, obviamente, marika bezala eta ez, batian mundu aldatzeko eta errealitate posible berri bizigarri batzuk sortu alizateko oso helduleku potentea, eta maitasuna romantikoa modu oso, evidentemente, heterorautua naiz eta ez, versio marikan izan. Eta justo nik izan duan bikote bakarra. Izan nun esperientzia izan zen oso eroizitzaidan ez, zertzen maitasuna, zertzen, evidentemente ez dizu, badakiz gaur egun ez, pero ez izkizula premia guztiak asetzen, gaina maitasuna binkulotik ikusita ez, maite minetik eta pasiotik gauza oso efimero den eta ez den benetan sustraitzen ezertan, eta nola hortik zerbait ez benetan sortzea alde batetik aldaketak sortuko dituna norbanako bezala edo kolektiboak ezin den eta hor niretzako geho beste etorri zaizkit diskursoak aipatu genitunak maitaletan eta hola bino bai izan zen uste dut katakrak punto nahiko handi bat eta gerora ere hortik ez zauriak izan ditut zehatu berdienak nola egin ez batian zinismoan erori gabe ez? Esan, hau kuntiena fakaba da bino nola sentimentuko larrua sortu gabe claro, zure gortzen, claro hori da hori izan zen nik duko horretzen duen igual dorreola nabariena edo etortzen zean lehenengo burura, esango nuke hori dela. Ulertu izutena da, dagon diskurso nagusitik errealitaterako arrakala horrek eman zizun horateko tximistazoa. Tximista kulpea. Esan, uste maitasuna dena usten degunaren eta errealitatean izan denaren arteko arrakala horrek. Bueno, maitasunaren egitura ikustea beak, ez askontzako errealitate bada eta asko horrela bizi dira, eta hain zuzen ere esango nuke, jende gehiena, ez? Maitasunaren bueltan edo bikote harremanen bueltan egituratzen duela bere bizitza eta errealitate bada, beste gauza da, heteroragoa errealitate baden bezala, beste gauza da ez, zapaltzen gaitun, zer egiten duen ez, gurekin, eta zer gertatzen den hor, eta niretzako izan zen zentzu horretatik ez, ostra honek benetan honek, nik uste nuen hori zela nire salvazioa, nola baita esateko, ez, hortik etorriko zela, ez, printze urdina eta pum, bapatian dena izango zela zoragarria, eta izan zen ez honek, hain zuzen ere kalte egiten dit ideia honek, ez, orduan, klaro, hor sortzen dena dakeo, kalte egiten didana ideia hori da, nondik, claro, beldurra hartu diezaiok ez du, edo hartu izan diot, ez? Binkulatzeari edo hor erortzeari izan dezakezu ere nola baita esateko nola sortu dezaket zerbait, nola binkulatu naiteke modu horretan, baina horretan erori gabe maitasun romantiko estandarrean eta ikasketa prozesua da. Elduzea, noa itea? Noa. Zabiltza. Bai, gozek badu ere beste kanta bat. Ikusten da porturik ez dugu ikusten, baina imaginatzen dugu eta aruntzoaz arrenean. Importante, hori, bai, utopiak.
oinez zibiltzeko eta portu topikoiek mugitu alitzateko. Bale, hau da gure bizitza pertsonalean. Bai. Egingo dugu orain apur bat gehiago zabaldu gaia eta bolantazo bat eman eta muituko abesteleku batetara. Ados. Bai, ia. Tripeando pelota, mi nota caleidoscópica. Pepas de colores para escapar de la distópica. Cero sentimientos, soy una chica robótica. Estoy como Madonna para los tiempitos de erótica. Soy psicótica, estrambótica. Hechizando con mirada, soy hipnótica. Con mi porte de bichita media gótica. Y yo le meto, que muevo el esqueleto. Que vengo bendecida con un flow completo. Cargando mi amuleto, fumándome un bareto. Bonita de carácter, solo soy personeto. Amets, jarri dugu temazo hau, zeren, orain gabiltza izetera, karta honek dakarren beste alor batetaz, ez? Hau zen La Villana. Antillana. Eta karta honek, oain arte aipatu dugu, badula ez, izaera bat ola pixkat, kolpe bat suposatzen dula beti. Eta bai da prozesu deseroso bat, bai, bino, ez du zertan, gertakari negatibo batekin lotu egon. Bale, izan daiteke, bai, argi ikuste bat, kolpe bat, baina izan daiteke, como pam, ez? Hau da, pentsatzen baldin badugu adibidez, ez? Kontzientziazio prozesu batetaz, izan daitekeela kontzientzia feminista hartzea adibidez. Adibidez. Beti izaten da kolpe bat izaten dela, ez? Claro, edo berrintzait, esnatze espirituala olako gauzak dila en plan de, argia ikusi dut en plan de, askatzailea da, baina gero baparian da. Guztiz. Eta, hori da dorrea. Osa, dorrea erratzen zaizulako. Da desierosoa. Beti da kaotikoa. Bale, ados. Punto horretan. Orduan, hemen daukagu, askotan aipatu dugu, aipatzen jarraituko dugu, ze da maravillosa. Christy C. Road izeneko tarotista, aktivista, abeslari kubatar migratua, bere gurasoa guztu dira migratuak, estatu batuetan, eta Next World Tarot barajan egiten duena da, distopia bat eta ondoren mundu utopiko bat sortu, eta prozesu honetan karta hauen artean berresan nahitzen ditu eta karta asko eta ematen ditu ez nabardura asko energia hoien inguruan. Eta oso interesgarria da adibidez dorrearen kartari iraultza hitza jartzen diola. Eta orduan esaten du ez nola dorreak iraultzarako aukera ematen duen. Bere liburutxoan gutxi gara bera saiatuko naiz lapurtzen ez. Esaten duena da, denek sortzen dugula nolabait arrakalatutako edo puskatu da daun egitura batean ez, gure etxea, ze ez daukagu besterik bizirauteko. Gertatzen dena da, kontzientziazio prozesua gertatzen direnean, edo iraultza hau datorrenean, inberduguna dela pixkat heldu, ez, guretzako etxe edo sutondo esan nahia duen horri heldu behar diogula, eta orduan jada puskatua daun egitura horrek ez zigula balio, ez zigula sostengatzen. Eta hortik zerbait berria eraiki behar dugula, ez? Eta esaten duna da zuzen ere, noski ezin dela gauetik egunera sistema oso bat, ez? Mai kolpe batekin suntsitu, baina bai berreraiki ditzakegula gure bizitzak. Eta hortik ikusten duna da, pixkat ez, iraultza izan daitekela gure egien manifestazioa, edo esaten du ere ez, bizio, lasaitzen zaitun bizio bat uztea, zure zu berri edo ez, osatutako zu berri bat sortzeko, edo botere birbanaketa izan daitekela ere, iraultzaren karta. Hone, igual iraultzaren begira klasikoa, ez? Botere birbanaketarena, hau da, boterean dagoena suntxitu eta beste bat sortzea, ez beste botere bune bat. Jo, honekin guztiarekin lotuta, ustete gaur ekarren edugula, personaje oso interesante bat, guk ere karta honekin lotu duguna, edo iraultzarekin zuzenean lotzen dena, ez? Eta bera da Villano Antillano, ez daite ezautzen dezun? Ez dut ezautzen. Ez ezautzen? Bira, jarri YouTubeen Villano Antillano eta ikusi bat entrevistak, lasai. Villano Antillano da, Puerto Ricon laita magostean jaiotako abeslari komposatzaile, rapera eta aktivista bat, LGTB mugimenduan aktivista dena, besteak beste, eta hortarako erabiltzen du bere plaza, musikaren plaza, eta berak egititun entrevistak zeharako.
eman dituen entrevistarik, ez? Egintzen dezaguna, Bizarrapekin egintzulako kolaborazio bat. Hori, abesti esan ezena du? Ez dauka, Bizarrapen abestiek ez daukat, eta volumen 51 ez daukat, ez da batek ez dauka izenik. Batzuk jartzen diote izena, asmatutakoa, bino berez, bere kanta izango litzateke Villano Antillano Bizarrap Music Session, volumen 51. Hori, eta Bizarrap ezautzen duzu, ezautu gozu ezurnek, Shakikin egintzulako kolaborazio bat, mundu maian superezan ezen zena. Pero hori baina asko zelenago, interesante da Bizarrap, nahi ez eta ondo sortzen, baina interesante da Bizarrap, ez ditu, maia guztako musikarikin kolaborazioak, eta bere volumen hauek dijoa egiten hori artista ezagunekin, ez ezagunekin, lokalekin, eta oso interesantea egia. Eta asko lortu, noski osonak zirelako, bino katalizatzaile lan ere izan da, Petazeta, La Villana, izan da plataforma handia patien esateko, hemen hau. Hori da. Eta, karren egin izuen, korte bat, zenen berak itziten du, LGTB mugimenduan inguruan tabar, eta nola, zein den bizipen LGTB pertsona izan da, eta nola, zein den jarrera, nola ete jendea bere dorreetan nola dagoen eta nola askotan bere dorreetan segitzen duen jakindare, edo ez, porque hori gertatutik egin zerbait da, zu dorrean egotea, eta argi izpia ikusitare eta dorrea suntzitzen egonda, edo suntzitzen hasita ere, dorre horri tiritak jartzen segitu, eta dorrean zure bura mantentzeaz. Eta purratoro ninguna sola zen du, ekarri zugun urrengo kortonetan gaztelera, ez da, baina, horrela sigarrena izan dugu, sentitzen dugu iparraldeko jendarentzat batez ere, eta sentitzen dugu eta euskal entzulentzat, baina usten dugu interesanta dela bere horretan hortaz. Fácil no involucrarte con la política cuando la política no te afecta. Es bien fácil mantenerte al margen cuando eres una mujer blanca cis heterosexual y cuando eres un hombre blanco cis heterosexual que no ha tenido nada de persecución en su vida, que no ha sufrido lo que es ser y venir de una población marginada. La mayoría de los artistas que están en el tope ahora mismo, en mi opinión personal, no van a posicionarse políticamente porque no quieren perder dinero. Y es bien triste, ¿verdad? Anteponer el dinero a las vidas realmente de un montón de sus fanaticadas, porque la mayoría de estos artistas están donde están por fanaticadas mariconas y LGBTQIA+. Muchas artistas femeninas no estarían donde están hoy en día si no fuera por las mariconas y los maricones que están standing them desde que empezaron. Y es bien triste ver cómo entonces guardamos silencio y nos quedamos calladitas porque no queremos incomodar a ninguno otros sectores para no perder dinero. Lamentablemente mi experiencia de vida no me permite hacer eso, ¿sabes? Yo realmente me estoy jugando la vida porque yo no soy una de ellas ni uno de ellos. Hemen, kortonetan ikusten da argiki, ez? Nola señalatzen duen argia ikusten duen jende bat, hau da, cis-hetero peina guzti hau, eta kaso honda tximiste ezagunetzak LGTBikoa mugimendua eta jende guzti hau, zeinak señalatzen zuzenean egitura bat, zeinak ez duen funtzionatzen eta edia froga, osea, LGTB, transmarikaboio feministak bagea froga bat, sistemak bera funtzionatzen ez duen arena, edo sistemak berak sistema bera, fikzio handi bat denarena. Ez? Eta alere, jendeako segitzen du bere tiritekin, bere dorretxoa mantentzen. Ez? Bai, hemen da dorrean esan naia dela, ez? Azkenean, eta dakan esan nahi soziala ze individualki, dorrean norberarena da, baina egitura sozial badenean ez, hemen, eta Kristi Zirraudek ere esaten du ez, azkenean hemen dagona da, besteen kontura etekin ateratzea. Orduan, klaro, niri komenizean enean, eta hemen artista asko ditugu eta askotan kritikatzen da, jotzen baldin badugu adibez arrazakerira ez, zer den apropiazio kulturala eta horrela, askotan, baina zer egin daitekeina, klaro, oso ongi dago zure karrera musikala berriro indartzeko, bapatian trentzak jartzea, eta jartzea medailoi bat, eta hastea uhu, bino gero hasten genean hitz egiten polizia indarkeriaz, migrazio legeetaz isili zaude, edo esaten duzu gaia komplikatua dela, edo hau eta bestea, orduan, klaro, kolektibo batzun kontura etekin ateratzen duzu, noski transmarikaboioekin hau asko gertatzen da. Pila bat. Baina gertatzen da pobrekin ere bai, ondela gutxik usieron zugarretzen den bideoklip bat Shakiraena, esaten berazela kasi asez, una tia, ez, obrera, zeke, eta hau da absurdoa, tia. Absurdoa. Ontzea Espainian estatuan bizitzen zaizema denbora, zordiozu ez da izan bat diru fiskoari, eta bentzoaz de klase obrera, izan zen zerbait lotxagarria, ez esaterren azkagarria. Edo beste askotan, zematetan egin da, eta LGTBIQ jendera itzuliz, zematetan egin da queer baitina, porque oain gizontasun hibridoak oso ondo ikusi daude,
eta ez oso irekitasunaren eta ez aizer alde egiten da, eta erabiltzen da soilik elementu estetiko bezala horren atzan dagoen borroka guztia, eta ez horren atzen dagoen disrupzio guztiari behiratu gabe. Ejemplo zehatz bi, osea mundu mailan ezaguna diela. Bota. Bad Bunny da queerbaitinari ematen dion tipo bat. Bad Bunny inalde ingo nuke. Fuerteki, ez egin alde, porque ez egin alde. Eta bestea da Maluma. Osea, Maluma da tipo bat egontzena mundu, futbol mundialetan Arabian intzianen ustez, ez? Katarren ez denen ustez. Ez dagoela giza eskubideak inundik inuna bermatuak, ez soilik LGTB jendearen zat. Osea, es como hetero eta bertakoa, da bertan jaio eta zortzia bizen Katarri ez ditun persona horrentzat ez dago giza eskubideak bermatuak. Eta ahora bez eguntzen gure Xaki etzen ajun. Eta esan zuen... Xaki etzen jun presión. Xaki etzen jun presión. Pero no fue, etzen jun. Bera horren eguntzen... Dualipa etzen jun ere bai. Dualipa uste dut ez zula zertan junean baino. Bai, ez? Dualipa daka, bai. Badauka bere genealogian, badao bere aitan aldetik uste du. Albania uste dut. Hor nun bai. Georgia uste dut, baina gero atzea guztete... Hor daude zea pila bat, kultura pila bat, diela, nola diaz, kultura zirilikoa da hizkuntza. Semitikoak. Bueno, hor, kultura egin dutela bat, Europan egon diela, Austro-Hungariar imperioa hemen, peta izan dira, moneda de cambio askotan, eta orduan blaitua da olako gauzekin, eta igual ez du beti, hitz egiten du, Osa, ez du igual iten super diskurso askotan, bina horrengatikan, eta horreneko jantzia ontzen. Bueno, pues, Dua Lipa etzen jun Katarrera, gonbidatu izan zen arren, baina Maluma juntzen, eta gaina aretu ziotenean, medioetan, ia zer iritzi zuen honen inguruan, esan zen, en plan de bono, musika zerataz eta gaina bukatu zen entrevista esaten, zertarako egiten dizu galdera hau. Eta hartu zen bere representante, esaten dizu galdera, no eske. Osea, machirulo de cajón de madera de pino, osea, de manual, eta gainera, tipo bat egiten duna, argiki queerbaitina, hau da, LGTB, gizon mariken estetikak erabiltzen ditunak bere karreran aurrera egiteko, ez? Urrutira jungea, baina, baita hemen baditugu hainbat adibide, queerbaitinaren zitunak esango, gertutasunatik. Euskaldunak dira. Egiten dena, egiten da erabilpen bat. Estetikoan ondo geratzen delako, eta barben, estetikoa dakigu botereagatik eta ez? Eta zenbaki aldetik ere, nahi dut esan, Bukatu. Ez, botera, estetika dagoela gurutzatua, estetika eta ertasuna dagoela gurutzatua garaen gareko botere gunek adierazten duten kanon horiengatik. Hortaz, orain adibidez gizontasuna eta emakumetasuna hibridutasunaren barruan sartu daiteken honetan, ez, igual azken aldean batez ere gehiago gizontasuna inguruan nahi da hori ikusten, como, ja nahastu dezakegu apura gixegu hau, de repente zenba jende batzen den karrontara eta azten den, pues hori ez, azkozela margotu, esateko aparte dela gizon dekonstruitu bat, gizonista dekonstruitu bat, no? Eta bestelako elementuk incluso ligoteo performatiboak egiten, kamera aurrean, ¿qué onda? ¿Sabes? Hau dena hipotetikoan. Hau dena hipotetikoan eta izenik gabe, ez? Baina, bueno, hortaz, ematen da, bilano kontatzen du nau. Eta niretzako oso ongi esplikatzen duna da, nola, esketekin aldetik handa, eta nik hau aipatu dut ere beste nunbait, Paul Granchen adibidea dago. Bai. Izan zera estrategia bat, ez? Bai. Bere reputazioa betzeko edo salmentako betzeko, claro, hau egiten baldin baduzu, LGTB pertsonek jarraituko zaituzte, ze batzutan oso oinarrizkoak eta tontua beha, edo zein pertsona jartzen duna, zea bat ja, super gure aldeko, bai, sentitzen dut, bina batzutan, uste dut, hausnarketa ere, hemen labianak esaten dunare bai dela, batzutan azten geha gure kolektiboko adien pertsonak eta zehatzen ditugu, eta edo zein zeari, edo zein txorra, itagatikan, ja, bueno, berdin da, enei sartuko. Osea, eta gaina bandator zurekin, bandator kritika horretan, bai, ados. Eta dela, claro, etekina ematen dioten bezala, eta izan ditzakete jarrera, incluso machista homofoboak, eta bakarrikan da, erabiltzea ez, instrumental bat. Bling, bai, bling klasiko bat, da, diroatik. Eta maila daude, modua daude, batzuk ingo dute, binazkenean da, aurre jartzea, zure etekin ekonomikoak, beste pertsona batzun bizitzen aurretik. Bai, gero hemen dago, como ezin dugu ere sortu LGTB pedigri bat, hau da, zer da, ez zu bai indezakezu, hau da gurea, eta zu hori hortan ez gabiltza sartzen, ez genuken hortan sakondu, zeren hemen gu ezke inor, esateko nork erabili izaken edo zin estetika gabiltzana, kritikatzen estetika bien erabilpen antzu bat zeharako, merkantilismorako. Eta zuk batez ere, kendu eta jarri. Horren kontra egon da merkantilizatzen
zu hori, zuri ongi datorkizulako eta dagazulako proiektu ekonomiko bat, ez dakit ez, osea, proiektu ekonomikoa zeinaren bitartez bizizaren zuaz. Claro, eta kendu eta jarri ezakezun zerbait denean. Osea, zu jartzen zea, esanetari gotzeko, argazki sesio bat egiteko, eta ezakizengo perrenporta izateko, soa binozu, etzoaz kaletik horrela, etzoaz zure bizitzako testu inguru guztietan, hola, beste privilegi batzu dituzu, eta erabiltzen dituzu, eta zaude presto horiek guzteko, eta etzu sikiera aitortza bat egiten. Hori da. Eta ja, no aitortza bat, sino ni siquiera ez, zea persona bat, kritikoa dena beste borrokeiko, como me la suda todo, me pongo esta chaflis eta palante. Eta ez da hola. Ez da hola ardun kritikagarri. Ekarri dugu aitare beste kuarte bat bilanotianorena zeren, usten dugu iraultzaren, bueno, agian, gaur egun gure testu inguruan ja entzute horren noiko ez den diskurso batek hartzen dula, bera gogoratu ezagun Puerto Ricokoa da, Puerto Rico da nolabaite gaur egun ez da protektora da bat, baina da un estado asociado libre, un estado libre asociado estatu batuetara, eta, claro, bera korrektikatzen dut, esaten du nola egin diezaioken aurre Puerto Ricoko persona kolonizatu batek, estatu batuengatik kolonizatua den lurralde batean, nola indizaiokin aurre horri ez. Eta interesantea zeren ekartzen du esan bezala, azken urteetan gure inguruan bainbeste leku ez duen diskurso bat, edo bentzat orain ja gutxi xabentzutan den diskurso bat. Es increíble, parece mentira, ¿no? Siendo como hay esa unión con los Estados Unidos tan cercanos. No hay una unión, hay un secuestro, y lo dije anoche, no hay una unión, es muy unilateral, es muy... te quitamos y vamos, somos ciudadanos de segunda clase, tenemos un pasaporte ahí, pero nos exprimen hasta, o sea, nos sacan absolutamente todo lo que pueden y la gente no se da cuenta. Es lo primero que hizo los Estados Unidos, básicamente, el quitarnos la educación, los recortes a la educación. Tenemos un pueblo que no se da cuenta de lo que nos hacen, ¿me entiendes? Y un pueblo que piensa que la violencia es mala, no se da cuenta que la violencia es lo único que nos va a liberar de las cadenas del colonialismo, que hay un montón de opciones que tenemos, que hay un proceso de decolonización que se puede dar, que los Estados Unidos ya mintiendo ante la ONU un montón de tiempo sobre el estatus de Puerto Rico, diciendo que no somos una colonia por la mentira del Estado Libre Asociado. Son muchas cosas. Yo estudié ciencias políticas, así que... Podemos comprobarlo. Bueno, hemengo zera parte honetan argiki, iraultza violentoena egiten du. Eta bueno, interesante da, eta hor baitare baude, azkenaldian baitare beste podcast bat entzun nun nola, violentzia zer den nork definitzen duen oso interesantea dela ikustea ulertzeko guk geuk violentziaren inguruan eta kontzeptua nola ulertzen dugun ulertzea. Honek ematen dut trabalengua. Osea, jakitea, botereak zer definitzen duen violento bezala, interesantea da pentsatzea, ulertzeko ze egituretan bizigan eta jakiteko zelekutan gauden. Bai, adibidez. Igualtzen naiz, bukatu zenean eta haren borroka armatua, une batean jende guztia esan zula, ja, bakean bizi ginela. Eta hori zen feministak esatera, tutu, bakean ez da bizi. Osea, bizia, hondikan, gerra patriarkal batean, zeinetan, dauden gorputz batzuk diena, violentatuak behin eta berriro, gorputz batzuk zentzuet dien behartuak itera lan batzuk zentzananak, bizitzaren arlo erreproduktibo guztia, eta orduan, orain, bukatu da, nazio askapenari daukion borroka armatu bat, eta hortaz, zentzu horretan agian batzuentzat, bake moduan definitu ezakegun, tarte bat, denbora tarte batera helduga, baina kontu zen, jendarte osoaren zati handiena, jarraitzen du gerran egoten, eta uste goratzen ez Julia Goikotxek esan zuela hau, baina baitare adibidez begiratuko bagenu begirada antiarrazista batedikan, esango nuke, igual xuriok ez dara konturatzen, baina persona arrazizatuak daudela bine eta berriro violentatuak eta zapalduak, eta bizidala gerra egoera bati igual maia intensidade bajuko gerra da, baina beste ez violentzia maia hori bizitzen bine eta berriro hortaz. Interesante dut zait hori ez, como ulertzea zer definitzen den violentzia bezala, nor definitzen den violentzia bezala, zer hartzen den incluso terrorismo bezala, zeren eta hemen sartu gunez ez duarezko lokatzeta, baina interesante da pentsatzea eta hau, horren dela gutxen zuen un podcast batean, eta esan zen nola terrorismo bezala definitu izan dena da zapaldua
zapalduak bere askapen prozesuan egiten ditun estrategia guzti horiek zapaldua izaten segitzen duen bitartean. Eta haude, esperientzia asko eta historia jotze bali madegu daude asko eta asko, herri asko eta asko haien askapen prozesuan kolonoengatik izan zienak seinalatuak terrorista bezala, ez mugimendu hainbat, adez Argelian, frantses estatuak definitzen zuen Argeliako dekolonizazio prozesuan Argeliako mugimendu, askapen mugimendua terrorista bezala, eta behin independentzia lortuta, ordura arte terrorista izandako horiek terrorista izatea utzi zioten, hau da, terrorista izatea dago lotua beti boterearen aurka egiteko sujetu horri. Bai. Eta bere dinamika guztiei. Eta hori ez Espainiar estatuan ikusten da nola herri kataluniarrari batean bertako askapen prozesuaren parte izan dian urriaren bateko ekintzak eta horien baitako jende askori nahi izan zaion sartu terrorismo delitua hain zuzen inungo ekintza violentorik egin gabe urnak jartzea zarago. Bai, ez dago munduan, batzu baina ez dago mendebaleko munduan estatu ofizialik zeinak ejertzito bat duen terrorista ditzen zaiona. Efectivamente. Israel barne. Eta hemen zuk esan zuen adibian Irlandan ikusi duen. Irlandan egon nintzen Dublinen nola kontatzen duten historia, nola esaten duten, behaien relatu den beti, okupatuak egon zirela nahiz goatzen zenbaten, bimendez edo zenbaten ez. Orduan, klaro, zuri legitimotasuna izateak estatu bezala, botere hori izateak ematen dizu aukera relatoa sortzeko horren bueltan. Eta hor daukagu ez, violentzia indarronen inguruko hausnarketa ez, zer den, ze violentzia doze indar den ez, legitimo eta beraz babestua dagon, eta zein ezen legitimo, baina baita ere bakea zer den, eta bake bezala zer definitzen dugun, ez esan zen aritikan, ze bakea definitzen badin badugu, gatazkak ez esplizitatzea bezala, horrek ez du esan nahi ez da honik ez gaizki dagoen deus esan nahi dut justiziarekin batera lotuta den kontzeptu bada, ez eta daude justizia eta askatasuna, ezin da askatasunik esan daukagunik benetan, ez badaukagu justiziarik, eta ezin da esan, ez? Libre zarela ez badago elementu hori orduan, klaro, ni imaginatu ez, goazen pentsatzea irakasle gela batean inere eramanteko, ez? Gaude bilera batean ez dakizera, mendenakon gira maten gehan, ez dakizera, horren atzean batin badago, ez dago inungo, ez tabaidarik, ez dago inungo ezer, batzuk isiltzen ari direlako, nahiago dutelako, mai gainean ez jarri, horrek, oaindik kaltea handiago suposatuko dielako, horrek ez esan nahi hor bakea dagoenik, edo bakea bezala definitzen badin badugu hori, nik bake hori zut nahi. Evidentemente. Eta honekin lotuta, adibidez, oso interesantea da, edozein gizartetan biziganean jakitatzen den hegemonikoa den ideia eta boteregunea zeren horrek definitzen ditu geuk balio neutrotzat definitzen ditugunak, adibidez. Askatasuna, adibidez, egia, adibidez, demokrazia, adibidez, olako hitz guzti hauek, abizendu behar ditugu, zeren dia bizidegun gizarte hegemonikoaren parte, hortaz, ezingo dugu hitz egin demokraziaz, baizik eta itzen marko nuke demokrazia liberal edo neoliberalaz, halko nuke hitz egin justiziaz, itzen nuke justizia patriarkal, kapitalista eta kolonialistaz, halko nuke itzen askatasunaz, itzen nuke askatasun neoliberalaz. Osea, ez da neutroa inundik inora hori, ez? Osea, hau da, terrorismoa neutroa ez den bezala nola definitzen den, beste hitz guzti hauek eta beste kontzeptu guzti hauek ere bai daude lerratuak botereguneekin, hortaz, hoiek ere bai disputatu behar ditugu. Berdin generoa. Generoa da posible zorikan biztegun jindarte honetan, hortaz, horren parte da. Eta itzaten dugunean elementu edo ez, egitura estrukturala ez, ontaz gabiltzetza egiten, hau da, boterean eta ez, botereguneetan ideia hegemonikoen bueltan eraikitzen den guztionen inguruan. Ez? Eta honekin guztiarekin zer? Honekin guztiarekin zer? Iraultza. Iraultza. Hemen, agian dago eztabaida totxo bat dela iraultzaren, eske a ber, iraultza zitzaiten denean, ematen du itzeten dela beti, pues hori ez, suaz, iraultza frantsesa. Iraultza burguesa izan zena, por cierto. Izan barra dela. Farsa handi bat dela. Hori da, farsa handi bat dela, eta dala estatu modernoaren sorrerako abia puntetako bat, beste baina esan dela farsa handi bat. Basikamente, izan zen lur eta boteroaren banaketa bat jeneratik bestera, baina beti kutsitik kutsira. Etzan izan herria boteletzeko. Bueno, eta instrumentalizatu zien pertsona, ez herria instrumentalizatu zen. Guztiz. Burgesia lortzeko nahi zituen helburuak. Hoxe bea. Guazen aurrean. Bueno, baina, iraultzan, inguru izaten dena uste, iraultza totalen irudiak etortzen dazkigula gura, en plan, pues iraultza frantzisan irudidez, bastilla hartu, edo de repente, barrikada sua eman, ez aizer. Eta usten dut,
neri ideia hau irutzet, jarretzen dure izaten izugarrezko gaurkotasuna eta potentziala, porque uste de behar degula olako mitika bat, eta utopiak behar ditu hortarako, baina uste dut interesanteagoa dela izaitea iraultza txikiez. Norberak, gu geuk, gure egunerokotasunean, gure txikian egin ditzakegun gauzez. Eta ez naiz zaritzeten soilik gure kontsuma aukeren inguruan. Eta baitare, baina ez naiz soilik hortazitzeten ari. Sino baitare beste maiateko iraultza txikiez, ez? Bai. Baina baita ere, bai. Osa, nik esango nuke, eta hemen da noski beti kolektiboak izan behar dutela, ez? Osa, norbanako bezala indezakeguna oso mugatua da. Bino, ere, eta lehen aipatizu metafora hau ez, pedagogo batek izeneko pedagogo batek erabiltzen duna dela ondartza bateko edo ondarkutxa bateko ondarrale bat mugitzeak behartzen ditu, beste ondarraleak mugitzera. Baita ez. Hoi da, orduan, horrek ere ez, sortu ditzake gauza asko, eta gertzen zegoen askotan gainea da, eta boteretik sortzen dian diskursoa dira, ez, da horren paralizantea beste gauza berri batzuk planteatzea, ikusten dugula ez, horren gertaezina iraultza zentzu horretan, ez dugula ez da pentsatzen, eta igual badaudela iraultza txiki asko egin daitezkenak, izan daitezkenak gero gainera, beste toki batzutan, beste testu inguru batzutan aplikatu ditzakegunak, erabili ditzakegunak eredu gisa, eta hasi dezaketenak, ez? Prozesu bat, domino prozesu bat edo, beste gauza batzuk ahalbidetzeko. Bai, guztiz gaina, iraultzen teorian badago, gero zazaiagoa omen sortzea, iraultza betianik ulertu izan dugun hori, dela momentotean klak zerbait egitea eta batean dela latzea, eta orduan, ere esaten dena da, beharrezkoa dela hori suertatu izateko, zezuk inoiz ez jakingo noiz gertatuko iraultza bat. Beharrezkoa da bitarte horretan, iraultza gertatu arteko bitartean, zu egiturak sortzen jutea. Eta egitura zitzaten dutena, zitzaten dut talde ez, zitzaten dut dinamik ez, zitzaten dut proiektu ez, zeinak gero behin iraultza gertatzen hasten denean, dela momentu bazen eta guztiak klak egiten duen, orduan ja iraultzaren aldeko mugimenduri egongo den, ez, preste egongo den. Bai. Eta ulertuta ere, eta pixka jota Leno Kristi zirrauden hitzak erabilita ez, ulertuta ere, iraultza guztiak eta ulen esaten zen, prestatzen ginen ez, zer den iraultza edo iraultza posible den edo betirako iraultzarik existitu daitekeen, ez? Eta ulertuta ere, noski, gaur sortzen dugun zerbait oso askatzaia izango dena, egonkortuko dela, arazo berriak sortuko direla ez dakizar bino, horrek ezin digu zinismoan erortzen utzi behar, eta esan, ezkenean bitu hauek zein duten, nun bukatu duten, ez dakizar, gauza berriak sortzen jungo dira, eta bere garaian hori igual garrantzitsua izan zen. Eta bestela ezin dugu, ez, aurrera jo. Hor, ezakit, konparazio bezala ez, inauteriak zer dinen iraultza, eta iraultzak baditugula gure eguneroko bizitzan, edo badaudela esperientziak, kontua dela ez, nola egin ditzakegu? Kontago pixatu zezio, baina, nada. Honaiz egiten noen iauterien inguruko, azki iruinkokoaren inguruko ikerketa lan txiki bat, eta bertako elkarrizketatuetako batek esaten zian, Jon Celestino esaten zian, iraultza eta iauterien arteko diferentzia dela denbora. Hau da, iraultza eta iauteria dela gauza berdina, kontua da iauteria dela denboran mugatua. Figatze bali magea, iauteriak funtzionatzen du gizarte egituretan onartua dagoen, eta ez, gizartearen partien errituak guzti horietan, funtzionatzen du guztian kazora edo alderantziz jartzeko esparru temporal bezala. Bai, batez ere gazteen gune badata ezagizer, baina gaur egun ja funtzionatzen du como espazioa zeinetan zuk generalatu ezagizu, espeziz aldatu ezagizu, izan zaitezke objektu bat, taldean sortu ezagizu eta bihurtu zaitezke derrepente, okina eta ez, zuetzea okina, baina bazea okina ez. Orduan, bapaten egun batez, gizarte ordena iraultzen da, ez? Eta orduan berak kontatzen du, hori nola, iauteriak berez funtzionatzute, eta kasu honetan iruinkokoak ere bai, funtzionatzute egia posiblea sortzeko zea bezala. Froga edo, ez? Eskenatoki bezala. Eta erakurriko zu, berak esaten duna, hitzeziz, bale? Iauteriak mamitzen du realitate posible bat, demostratzen du posible dela aldaketa, ez? Eta orduan hori niretzat metafora mailan nire buruarentzat da superguapo. Esatea, bai, posible da Iruinen jende hau existitzea, Santana plazan dagoen jende hori, zerbait. Bere buruari gainera, borogian behiratzen dio. Barruan gertatzen dena, hau da, Santana plazan egiten den antzerki hori, gertatzen dena, kasi bezain garrantzitsua da, plaza inguruan, lurrean edo alkietan, edo zuti dagoen jende hori hor dagoela ikustea, hau da, zuk antzerki egiten duzu herriarentzako, eta herria dago zu ikusten, da importantea herria egotea ikusten ere bai, zerrekonazimendu moduan. Hor egiten ari garena, zertarako, egia dela ikusteko, egun batez. Orduan,
egun batez posible balima da, esan nahi du definitivamente posible dela. Osea, pixatola utopian roi horrekin, ez? Horretaz ari naiz, osea, bai, beste harreman batzuk, beste gauza batzuk posible direla. Zeren nik bizitzan dut, egun horretan bizitzen ditut. Berargi eta ilunekin, baina hor dago. Osea, egia tangible bat da. Tardoan, ilauterik bai funtzionatzen dute, errealitate posiblek sortzeko ensaio esparru bezala, karo, kontua da, noraino botereak ere bai hori badakin, eta orduan egiten den hori mugatu ez, osea, bia de eskape edo ez, balbula de eskape moduan uzten zaion jendarteari erritualizatu urtean zeharreko denbora tarte batean hori egiteko askatasuna hori desahogo hori egiteko ez, edo nahi hori askatzeko espazio hori, eta orduan den oso... Hor badaude autore batzuk esan dutenak, inauteriek pixu bereziki handia duten herri ezakizer eta bereziki tradizionalak direnak. Hau da, behar dela momentu badian hoi askatzen utzi gero araura bueltatzeko. Honekin lotuta, eta jagoaz zehara, piratetara. Baina, Oian Aranak idazizun, justu jautoren inguruan baitare bestea, eta justo da interesantea zeren... señalatzen du hau, iautoritan zer egiten den baitare ez dela horren askea, bai. Eta esaten du, lotxa ematen dit, eguneroko maskarek hainbeste buruoste sortzen dizkiaten honi, egun bakarreko mozorran horrenbeste hankasartze egiten dituen jendeak. Are, ez dut uste hankasartze soia direnik, hankek zapaldu egiten dute. Ez zaizkit inautoria gustatzen, aspaldi esumitunen nire zapuztai errola, baina gauzatzuk ezin dira egin. Sinisten du satiran eta sinisten du lotxa galtzeko erritual kolektibo eta baina uste dut norbere fantasia frakasatuak erakusteko kabalgatak egunero egin beharko benituzkela gure herriko kaleetan eta ez oikan ilautereitan. Eta jartzeitu hainbat adibidez. Adibidez, gizonak fantasia baino existitzen ez diren emakume gorputzak performatzen ari direla aguantatu behar izateak. Lapikorralde batean atzean blackface egiten ari den bitartean tribu kanibal mozorroa daraman kuarriari ez esatea. Pobrezia mozorroa oso zilegi iruditzen zitzen jendeak existitzea. Txoni mozorra aukeratzea botere erakustaldi tzat ez duen edozein taldek. Eta hori kritikatzen du, ez? Hau da, ilauteritan hori dena gertatzen da. Claro. Eta hori da justu ilauteritan ere bai ematen dunez zu zeuk nortasuna askatu eta beste hartu ezakezu, baina interesanteak segitzen du izaten ikustean nork zer rol eta zer personaia aukeratzen ditun, zer den personai garri, hau da, zer bihurtuetekin personaje eta zer ez. Zer izan egiten mozorta zer ez. Claro, o sea, porque abertzinotatzen den gizon gazte tipo cis txuri batetaz. Claro. Ni naiz, 25 urteko gizon de gazte, eta zertze, de qué vas? Pues normal, ¿no? Normal, kako txekin. Hortaz, como, interesante hori. Oian Arana irakurra lezun guztitan. Noski baiet. Eta azkeneko, nahi genuen ekarri, pixkat adibide errex bat jartzeko, eta gu Donostiatik hurbil bizigean ez, kasu konkretu bat ekartzearen, iruditzen zaigu Iraultza Txikien adibide bat badela ez, piratek Donostian sortutako mugimendua. Donostiako piratak ezagutzen ez dituzuenentzako, sortu ziren 2003an, eta aipatzen dute behaien webunean hain zuzen ere ez, galdera bezala planteatu zutela, urte horretako abuztuaren 11ean, zer arraio gertatzen zaigu hiri santu honetan alako festak izateko. Festa eredua garai horretan, zen udaletxeak asko hartutako festa bat, jende, oso partikularrentzako zezenak zean ilunben, sua gauean, izozkia dirua gastatu eta bar, eta berez herriarentzako etzeon beste deus. Eta Donostiako piratek hor bazuten ez, nola hartu ditzakegu berriro guretzako herriko festa hauek, herrikoak izan beharko luketen festa hauek, eta sartzen zen galderetako bat da gainea ez, baimenik eskatu behar dugu herriko jaiak ospatzeko, osea, ez da gure eskubidea eta punto, eta hortik dator Donostia abordatzearen kontzeptua. Gaur egun edo azkeneko 10 urtetan esango nuke ere, 10 igual ezain beste, bino Donostira etorri zeatenak aste nagusian edo festetan ikusiko zenuten festa eredu herrikoia edo herrikoiagoa behintzat ez, abordaiarekin, flamenka espazioarekin, eta bar, ez da beti horreon, eta hasi zen momentuan ere tentsio handiarekin sortu zen udaletxearekin, udaletxea boikotatzen ziten bastante. Altzitu zen traba guztiak jartzen, saiatzen ez, bertan bera uzten, eta oso politia iruditzen zait nola, ez, denboraren poderiez lortu duten integratzea edo ez, festa ofiziala ezakitezten hitza proposena ez, baina parte izatea eta espazio hori iriki izatea ez, eta hortik atea ditzakegu ereduak ere beste gauza batzuentzako lanean jarraitzen dute ez, espazio hauek feminista egiteko LGTBofo izan ez daitezen, espazio askeak edo behintzat
zainduak izan daitezen pertsona guztientzako, eta bai, nik esango nuke eredu oso polita dela, eta oso praktikoa. Oso. Gian honekin bukatu du gorko saioa. Aiena bestiarekin, oso ezaguna dena, eta igual jendeak ezagina piratena dela. Eskaketanek eginikoa. Hori da. Eta hori, urrengo saioan entzungu berez elkar. Hori da, zuzenean, jendearekin. Zuzenean, kontadoresen. Hortaz, gaur ez dut eman imazau dut, osteguna alimada, jakin bihar, kontadoresen egongo garela zuzeneko egiten. Hortaz, arratsaleko 7:00. Añozko egun bat ez atera ginen portutik, nasta mila kolore dun bandera jarritazutik. Ematek eta arroke jarraitu arren gertutik, Donostia bordatzen aritu gara ordutik. Izan gaitezen bihurri, izan gaitezen pirata, partxe bat begian jarri segun sentia ikanta. Bela zabalduta eta auzolan ari tiraka, bihotzean dara magu mundu berri baten mapa. Izan gaitezen pirata. Belak zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu. Gure gara eta askaritza gura marrak. Belak zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu. Gure gara eta askaritza gura marrak. Batu ditugu indarrak lotu. Mundu berri baten mapa. Batu ditugu indarrak lotu. Mundu berri baten mapa. Zabaldu gaitezen itxaso herrietara, zatoz itxatxi ez da zure bandera mastara. Zatoz txalupa euskaldun parekide honetara, 10 urteren ondoren gero eta gehiago gara. Izan gaitezen bihurri, izan gaitezen pirata, partxe bat begian jarri zegun sentiari kanta. Belak zabalduta eta auzolan ari tiraka, bihotzean dara magu mundu berri baten mapa. Izan gaitezen pirata. Belak zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu. Gure gara eta askaritza gura marrak. Belak zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu. Gure gara eta askaritza gura marrak. Batu ditugu indarrak lotu. Mundu berri baten mapa. Batu ditugu indarrak lotu. Mundu berri baten mapa. Belak zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu. Gure gara